mira que hemos puesto en solo salitas. Sí, es que algunas son difíciles. Sí, algunos libros también. Ya. Eso. Opa, eso. Bueno, ni Monika naiz, eta aurtengo Euskaraldiko antolatzaileetako bat naiz, eta etorri nahi zuei esplikatzea euskaltegi honetan, Euskaraldia zertan datzan, eta ber nahi zuen parte hartu. Zein da gure bete beharra? Ez dakit, Euskara. Zula zai, ezkezka. Gauza da, hemen ikusten dituzuen bezala, da hola alde batetik Belarri Prest eta hau bizi. Belarri Prest da euskaraz ez dakien hitz egiten pertsonak edo ez dianak ondo espresatzen, baino beti euskaraz entzuteko prest daudenak. Ta hau bizi beste alde batetik da, dena lehenengo hitza beti euskaraz iteuenak. Ulertu ezue? Bai. Ta animatuko altzinateke parte hartzera, o zer? Bai, animatu gaitezke. Ahí va, iritsi zain mesua. ¿Qué mensaje? Que nuestras chapas ya han llegado. Vale. Bueno, dagoeneko zuen txapak ekarrik dut, Luziarentzat Belarri Prest eta Rosarentzat hau bizi. Eskerrik asko. Oye, ¿tú crees que Sara... Rosa, hau bizi zara? Barkatu, zure ustez Sara animatuko litzateke antzerkia ikustera? Bai, sí. Lo podemos poner por el grupo. Vale. Sara ya ha contestado. Bai, animatu da. Ordua doztia bakarrik falta zaigu. Perfecto. Hola, buenas tardes. Vengo a por 2 entradas para ver Andía. Kaixo, arratsaldeon, Tori, jalan dituzu. Kaixo, arratsaldeon. Handia ikusteko bizarreren bila nator. Bai, Tori, jalan dituzu. Mi esker. Neskak, jadanik baditu zarera, bihar 8:00 antzokian, bale? Buah, ederra pelikula. Guzti zauz. Baina ki bin euskal letra be? No, eski baietz. Baina zure.